Amalo urte goxe, alperrik ez diela pasatzen, eta gainera pasatzen dan denbora, ez zailola nokberari pasatzen baita ere, nokbera bizitzen gizarteari, eta amalo urte hauetan noski gure gizartea ere asko aldatu dela eta aldatu dan neurrian. Pentsatzen dut, norbaitek irakurriko balitu segidan baita ere, nabamenduko lituzkeela bi aldaketak, bat nerea eta baita ere nerekin batera herriarena, ezak aldatu da herrian, baita ere hemen ere beste modu bat ere izlatuko edalako. Bertzelari gainera bi modutara, bai hori bapatekotasunagatik, beste azkenien bapatekotasunetik asko duelako, eta bezaletik estrukturalki ere askotan da askotan nire zutabeak behintzat bertzelarien eta jukera horretan beti, ez beti, gaizki harina, baina bai askotan erremate batekin. Eta baitari idazterakoan lehen da izi pentsatutakoa errematea dela. Eta gero haren gainean osatu gainerako guztia. Ni hori hortaz kontatu minunan gero, ni gainera ez nahan oso apak bertsola izalea, baina mekanismo hori segitu izan dinat, eta nik usen dut olako gauza laburretarako, gainera oso mekanismo hona dala. Zor zergatik egiten ditu bertsola izak hori. Nik esan dut usteak munduan dagoenik kasetari bat, gogoan jartzen zailon guztu jasaten du nik. Gauza bategatik edo beste egatikan erreparoak ere jartzen dituela, ez olako gauza tribunal libre baten gut beste gauza horren informazio emateko garaian. Bueno, informazio emateko garaian eba segin augatzuk nola jokatzen duten. Baina berez, pixkat kasetaritzaren teoriatik enbeira duta. Eta hemen berriz hori badago lan oski zerak begirun hori. Eta norberak bazekin baita ere zein duen bezeria, eta hori errespetu bat nik idarle gisa irakurleekin izaten segitzen dudan bezala. Baina ez ordea pentsatzen dunanari traizio eginez. Nik sekula esan denez udala izan zerak berrian kolaboratzeko kolaborazioetik sortu zaidan feedbackik, ez udala izan literatur lanekin den-den-denak elkartu. Eta berriako horrekin izan dudan laguna ez dela izan. Baina hola ez. Eta ordan hori oso eskerronekoa den. Zutabeak, nik uste dut, euki behar duela. Zutabe guztik. Euki behar duela. Egun eroko dut batean, periodikoa berak daukan tensioa, egunarena. Aterako zen, periodiko bat hobiagoa edo txarragoa. Baina kongeladore gutxi. Aldan da frigorifikoko material gutxiago. Eta egunaren tensioa eramango duena. Eta eguna barea izango baldin bada, periodikoare barea aterako den. Eta orduan, baina hori hala izan dedin, kasetariak ere tensioaren mantendu egin behar. Eta ni baldin badakit ere, gaur idazten dudan zutade bat, hemendikan lau egunera argitera dut berdina dela, ni nahiago, egunero, zer eta idatziko dudan jakin gabe jaiki. Batzuk ordeo batean. Baina oso garri eki ezkero, eta gainera normalen izaten den eguneko zerbaiten pulsioa datorrena eta orduan da pulsio hori, bidak hori, zutaria begireak ere gorde, hobe. Zuzen itzaten, azten baldin maiz, ja zehatzen galtzen, freskotasuna galtzen joaten den. Baina media bezala bi hiru ordu. Goizez normalen, o...? Goizez, bai. Goizean goiz jaiki, eta lehen da esok apuntiak edo egin, eta gozaldu, eta gero rematatu, eta hori. Eta bai, nola oso goiz jaiki itzen izan, da zazte, bueno, prensari errepasu egin. Egunero, hiru periodiko begiratu. Zain baino lehen. Zutadea indena, espaldin baka zerbait garri, periodikoen beharrik ez dugana, ez? Eta hori, eta gero, orduan, apunte batzuk batu, ja, mentalki, ja, eta gero, ja, gozaldut du ondoren, ja, jarri horretara. Eta bai, normalean gainera,
zerak, ja, amabitarako bidalitako. Agazioetako bat, lagadu dena, eta nik esango niken, agazoi, ditudan, agazoi biztairu agazioetatik, ezeak nagusia, etzi dela nere gauzetarako, denborarik ematen, eta batez ere nahi bezala dedikatzeko denborik ematen da. Ja, bueno. Oain dela malda urtea sinintzen eta ikarbitakea, nire idazkuntza asko aldatu den. Eta aldatu den, nola baita izango niken, joera, konkreziorako joera gehiago. Eta periodoak ere laburragoak, eta bida egiteko eta aizkularekin mosteko zerak, baitere, ja, ka, egun nire egin baldin maiz hori, nahi ez baldin maiz ere, teatik ezain. Zerak, harakineak beti kolteak oso zuzen ematen ditu bezala, ja, bezalda behira ere asmatzen duen bezala ez zuhaztia, ba, behar bin, ez, eta amalagurtean ondoren. Eta orduan, ozak, beste modu batera jardute joan dela amalo, demagun, jak hau aitatu dugun leno, ezak, azken azbesteko prosa. Nik etzen, gaur asmatuko nukien prosa hura egiten, neu aldatu naun, baina aldatu den baitaren ere estiloa.